Primeran C bat. 96 marmokak. Marmokez hitz egingo diguzu gaurkoan. Askorentzat ziur aski amets gaizto izan diren horiek badirelako bere horretan mirari txiki ere bai. Badago marmokak klase berexi bat, benetan liluragarria dana. Ze esaten badizuet ilezkorra dela, agian ulertuko dezuet zergatikan atentzioa ditu didaten marmokak. Jakizu ere marmokak gure planetako organismorik zaharrenetako batzuk dirala. 500 milioi urteko gorako marmokak erregistratuta daude. Marmoka bat deitzen dana Turritopsis dogirni. Nik deituko jo dorni. Ze bestela, ez naiz aklaratuko. Nik ere bai, Ados. Bale, berak beste bide bat aukeratzeko almena du. Bere bizizikloa iraultzea eta gaztetzea. Pentsa, momentu bat iristen da, eta esaten du, ez noa aurrera, atzera noa. Medusan iminonek, ze milimetro gutxi batzuetako luzera dauka, bere bizizikloaren norabidea polipoa izeneko aurre fase asexualera irauli dezake. Orduan, zue pentsa iristen dela momentu bat, non ja egin dezun zure ugalketa, egin dituzun zure gauzak, eta ikusten dezu zahartzen ari zerala, eta esatezu ez, boltatuko naiz, eta berriz ere izango naiz, umetxo bat, zergatik ez. Berak egin dezake, oso organismo sinplea da, almenari naiz pixka bat frivolizatzen, segure kasuan hori ezinezkoa litzateke, ikerlari batzuk deszifratu dutela zein dangakoa, mirari txiki hori gertatu dadin, eta horri heltzeko ezinbestekoa da genoma begiratzera. Eta genoma guztia erakurri dute eta topatu dituzte zein mekanismoek gobernatzen duten prozesu hori, ez? Orduan, honen atzean dagoen albistea, duela gutxikoa hasieran aipatu dizuedana, ikerketa bada, eta ikerketa horrek aztertu duena da, hain zuzen ere, genoma hori deszifratuz, zein mekanismoren menpe dagoen bizi ziklo hau irauli ahal izatea. Orduan, ikusen badugu pixka bat zein dan gure dorniren ziklo hori ikusiko genuke, hasten dela beste dozein marmoka bat bezala, planula izenez ezagutzen diren larba txiki batzuekin, planula horiek topatzen duten nunbait arean edo itsasoan leku bat goxo hor polipokolonia bezala ezagutzen diran zuhaizka batzuk egiteko, eta hoietatik tarteka askatu egiten dira marmoka berriak. Zahartzen denean, polipofasera itzuli daiteke. Berriz ere, sortu dezake, kolonia berri bat, eta hortikan berriz ere, marmoka berriak sortu, bere burua barne. Nik dakidala, konprobatu dute, zientifikoki, 50 aldiz egiten duela. 50 aldiz. Osea, pentsazu 50 belaunaldiz zuk zure burua behin da berriz atzera, aurrera eta atzera, aurrera eta atzera. Nahiko nuke, Nik ere ez. Baina, ilezkorra, biologikoki behintzat ilezkorra. Oviedoko Unibertsitateak argitatu duen ikerketa bat izan da, eta asko errepikatzen dute lanaren helburua ez dala giza ilezkortasunerako estrategia lortzea hori, amets bada, eta ezakit amets gaiztoa litzateken izango. Baizik eta zahartzearekin lotutako gaixotasunei erantzuteko mekanismoak ulertzea. Orduan, Oviedoko Unibertsitatean ikertzaile taldeak hoiek aztertu zituen, eta hori egiteko oso gauza, nik uste oso ondo egin zutela. Ze azken finean hartu zuten gure dorniaren genoma, baina baita ere bere ahizpa edo oso gertu, biologikoki oso gertu dagoen beste izaki bat hartu zuten, turritopsi deitzen da, beste marmoka bat. Are ez da ilezkorra. Baina gene pila bat dauzkate komunean. Orduan, bien genomak irakurri dituzte eta alderatu dituzte. Eta ikusi, bat bada ilezkorra eta bestea ez, ikus dezagun zeintzuk diran diferentzia horiek. Eta hori eskutan eukita, jasartzen da beste prozesu bat, non, egin dituzten frogak ikusteko gene horiek ze mekanismo aktibatzen dituzten.